Finantzak eta euskara ez diez beti eskutik joan, baina Basquefiken hori aldatu aldugula uste dugu. Euskara gure ekonomia eta nortasunaren parte da, eta finantzetan ere badulekua. Basquefiken euskararen erabilera sustatu nahi dugu finantzarloan. Nazioarteko bankuetan urte askotan lan egin eta gero Euskadira bueltatu nintzen. Eta hemen Basquefiken beste zeuzer egiten gagoz. Euskadiko inbertsio eta finantza ekosistema barritu gure dugu. Finantza sistema lehiakorrago eta barritzaileago bat sortu. Lurraldera eta gure nortasunera konektatute egongo dan sistema bat. Eta gauza bat argi dekogu, hizkuntza ohiturak be aldatu aldoguz. Euskara beti egonda presente nire bizien, familien eta inguruen, baina ibilbide profesionala gehien bat erderaz eta ingelesez egin dut. Oin, barriro, euskara nire lanan parte aktibo bihurtu gure dut. Basquefiken, gure aurkezpenetan, komunikazioetan, harremanetan eta material guztietan euskara presente egotia zaintzen dugu. Pauso txikiekaz, baina konpromiso handiegaz. Gure helburue, euskara finantza sektoreko eguneroko lan ohituren parte izatea da. Ondino ez gara helmugara heldu, baina aurrera goaz, eta hori da garrantzitsuena. Bilbokoa naiz, eta 20 urte baino gehiago, egon naiz Londresen, finantza sektorean lan egiten. Orain, Euskal Herrira itzuli naiz. Eta Basquefikera batzea ilusio handia da niretzat. Eta lurraldeari balioa ematea espero dut. Euskararekin konpromisoa beti izan dut. Eskolan ikasi nuen, baina nire inguruan ez zen hitz egiten. Londresera joan aurretik euskara ikasten egon nintzen. Londresen ingelesa eta gaztelania ziren nire hizkuntzak. Bilbora bueltatu bezain laster, euskara ikasteari ekin nion. Pixkanaka hobetzen ari naiz. Nire helburua euskara nire bizitzan integratzea da. Euskara finantza sektorean erabili dezakegu. Horrela egin dugu beste sektore batzuetan. Joan den udan, Euskadira itzuli nintzen, Katalonian hainbat urtez bizi eta lan egin ondoren. Denbora horretan, nire ingurune profesionalean eta pertsonalean erabili ditudan hizkuntzak ingelesa, katalana eta gaztelania izan dira. Hala ere, euskadarekiko eta euskararekiko lotura presente beti egon da nire bizitzan. Eta harrotasun sentimendu hori partekatzen saiatu egin naiz. Lezurik, Basquefik proiektua aurkeztu zidanean, berehala jakin nuen bertan egon nahi nuela. Proiektu honek gure identitatea sendotzeko eta lurraldeari ekarpena egiteko aukera ematen du. Nire eguneroko lanean euskara leku naturala izan dadin nahi dut eta bere erabilera sustatu finantzarloan. Sektore honetan ez da ohikoa izan, baina orain badugu aukera hori aldatzeko. Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakienak ez duelako ikasten, baizik eta dakienak ez duelako erabiltzen. Horregatik, euskarari leku arruntago eman behar diogu esparru profesionalean, baita finantza sektorean ere. Finantzak eraldatu nahi ditugu. Eta gure hizkuntza ohiturak ere bai. Euskaraz lan egitea errealitate bihurtzen ari da. Ez dugu beti euskaraz egiten. Baina hasi gara eta jarraituko dugu. Euskaraldia hasteko aukera bat da. Eta Basquefiken aukera hori hartu dugu. Zatoz zu ere. Finantzetan ere euskaraz.